Arratsalde hon dizuela pilotazaleok, Larraintzarko Ultzamako udaletik. Larraintzarren gara, Larraintzarko Ultzama pilotalekuan. Gaur hemen ados pilotaren binakako txapelketa nagusiari emango baitzaio hasiera. Gaur 8 amaitu zen udazkeneko lautardikoa Azkoitian eta astebete geroago Larraintzarren gaur hasiko da binakako nagusia. Gaur hasi eta 3 hilabete pasatxoz, martxoaren amaierar arte luzatuko dena, pilotalekuz pilotaleku 56 jaialdi hartu bitartean. Lehendabiziko honetan, Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo ariko dira, Leire Oskozen eta Amaia Arrastiaren aurka, bikote izanak dira. Orain urrengo Jera eta Oiana, Leire ere aritua da, Amaia nagusian, eta baita Amaia ere iaz Maili Barrokalekin aritu zen, Lizar herriko pilotaria, Arrastia, eta txapelketaren kuadroari begiratuta, Amaia nagusiko txapelketaren kuadroari begiratuta, 3 berritasun badira, iaz promozio mailan aritu ziren bi pilotari gaurten lehen mailan izango dute lekua, batetik Alejandra Perez Herrioxarrak eta Marta Gomez Bizkaitarrak, eta bestetik bigarren berritasuna eta behar bada txapelketako nagusiena hau izango dugu, Maite Ruiz de Larramendi Mujika atzetik aurrera pasako da eta aurrelari ariko da. Txapelketa honetan gaztetan aritu zen, umea zela aurrean, eta txapelketa honetan ere aurrean ariko da Olatz Iloba lagunduela azken orduko hutsegiteren baten ondorioz. Gauzak horrela, hauexek izango dira lehen mailan ariko diren 6 bikoteak, Maili Barrokal eta Alejandra Perez, Leire Oskoz eta Amaia Arrastia, Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo, gaur elkarren kontra ikusko ditugun biak. Maite Ruiz de Larramendi Mujikak eta Olatz Ruiz de Larramendik osatutakoa da laugarrena, Natale Aranburuk eta Ane Mendiburuk osatzen dute bosgarrena, eta 6garren eta azkena Marta Gomezek eta Naroa Agirrek osatzen dute, eta promozio mailan berriz, gaur promozio mailako partidarik ikusiko ez badugu ere, jakizuen 4 bikote izango direla, eta 8 pilotarietatik ardiak, ados pilotaren eskolakoak dira. Intza Arrutik eta Dunixe Alberrok osatuko dute bikoteetako bat, Ireide Iriartek eta Lilia Ernagak bestea, 3garrena Uxue Gomezek eta Janire Sotilek osatuko dute, eta 4garrena Alize Sagartubik eta Alize Etxeberriak. Eta gainera promozio mailako pilotari gehienak berriak izango dira, eta eurei ere ilusioa eragingo die. Maila nagusiko pilotariekin batera txapelketa batean lehen aldiz aritzeak, eta gauzak horrela politiak dirudite. Bi txapelketek, maila nagusikoa gaur hasiko da, bigarrena bihar Tafaian, maila nagusikoarekin batera. Noski jaialdi berean txapelketa bietako norgehiagokak izango baititugu, bihar eguerdian Tafaiako Ereta kirolguneko pilotalekuan, eta horrez gain hemendik aurrera ere martxoaren amaierara bitartean esan bezala izango duzue pilota zandik eta hemendik gozatzeko aukera ugari. Egutegiak dakarkiguna asteak etorri ahala eta jaialdiak urreratu ahala aipatuko dugu zer den, eta asteburu bakoitzean jaialdia zein herritako pilotalekuk hartu behar duen. Baina beste zertan hasi aurretik, gatozen gaurko Larraintzarko partidara, Iturriaga eta Orbegozo gorriz, eta Oskoz eta Arrastia urdinez, eta pilotarien irudiak dituzue uneotan pantaila nagusian, eta ezagun izango duzue behar bada pilotarien jantziak berriak direla. Aste artean Azpeitian aurkeztu zen txapelketa, eta horrekin batera kirol jantzi berriak ere aurkeztu dituen ados pilotak, eta hori esek dituzue elastiko gorri zein urdin berriak. Leire Oskozek jantzi berria du gainera, bertara pilotalekura etorri denerako jantzi gabea baitzuen, eta aldageletara joan behar izan du horretarako. Berotzen segi aurretik soinean jantzi eta bertan izateko, eta badoaz 4 pilotariak, Iturriaga, Orbegozo, Oskoz eta Arrastia epailearekin batera kantxaren erdira, eta geure zeregina pilotariak aurkeztea izango da lehen da bizi.
Gatozen pilotarien aurkezpenarekin, gorriz hariko dira Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo. Eta urdinez, Leire Oskoz eta Amaia Arrastia izango ditugu. Epaile lanetan, Nafarroako Pilota Federazioko Mikel Saras hariko da. Hauexek beraz, gaurko partidan hariko diren lau pilotariak eta epailea, zorte on laurei eta onenak irabazezala. Bosteko elkarri laurek, Leon Castilloa gora, kolore gorria, beraz Jera Iturriak aterako du lenda biziko sakea, esan bezala, zorte on laurei eta bikoterik onenak irabazezala. Aurkezpenak eginda konta dezagun partidak beharrekoa, lehen sakea txaparen kolore gorriak agertu moduan Jera Iturriagari dagokio, oraintxe pasako dio pilota Amaia Arrastiak Jera Iturriagari, epailea prest da eta beraz partidari ekiteko moduan da aurrelari Leitzarra. Eragin dio punba pilotari eta jarri du Pinakako 2025-2026 denboraldiko txapelketa abian, luze-luze. Oiana Orbegozo kiruzorditik Amaia Arrastiak ekarri. Erdiko pilota Leire Oskozentzat atzera luze-luze. Lautartitik sartuko da Azpeitiarra. Pilota Montisardian jarri eta arrotu. Leire Oskozek sartzeko pilotarik eskura izan etzezan. Lanztarra sartuko da irutartitik luze-luze atzera. Lautik sartuko da Orbegozo. Bien tartera Oskoz sartu da, kantxaren ardira. Jokoa bideratze aldera, bitartitik Jerak jo du luze-luze. Lautartitik sartuko da orain Amaia, pilota zertxo bait zabalaldera bideratu du. Zabalaldetik bildu. Txokoaren inguruera Jerak, Leirek jaso. Indar handian zabaldu, indar eta altuera handian zabaldu Jerak, Leirek eraman eta gero 3 eta 4 denetik pilota atzean jarri Orbegozok. Alatxu erantzun dio pilotari Arrastiak berak ere. Orbegozok jo ostean Oskozek jaitsi, txosta jo horazi dio pilotari eta Jerak eramaterik ez du izan, lehen da biziko tantoa beraz. Leire Oskozek eta Amaia Arrastiak lortu dute eta pilota berarekin jarraitzea erabaki dute antza denez. Une batez zalantza egin dute Amaiak eta Leirek pilota horrekin jarraituko zuten erabakitzerako sasoia, baina azkenerako Jerak eta Oianak ateratako pilota horrekin berarekin jarraitzea erabaki dute. Eskuan ongi sartzen hariko zaien seinale. Atera du bere lehen sakea Leire Oskozek, Orbegozok ekarri. Baina ezin, sartzeko aukera Oskozik kendu, luze-luze. Aurrelari Nafarrak. Herrizare aurre aldera, zabal aldera jokoa. Orbegozok. Txokoan barrena luze eta indartxu. Oskozek. Orbegozok ongi erantzun eta gero ezkerparetan sartu. Arrastiak eta Oian Orbegozo Azpeitiarrak ezin eraman bi eta beraz. Bikote Nafarra aurretik. Zertan segi aurretik lau pilotarien datuak errepasatuko ditugu. Jera Iturriaga Leitzarra da eta 38 urte ditu. Oian Orbegozo berriz Gipuzkoarra da, Azpeitiarra. Bera da gainera laukoteko Gipuzkoar bakarra, edo bestela esan da Nafarra ez den laukoteko kide bakarra. 40 urte ditu Azpeitiarrak eta askoz ere gazteagoak dira aurkariak. 18 urte dituzten nola Leirek ala Amaiak. Leire Lanztarra da, hemendik ez oso urrutikoa eta Lizarrerrikoa sarrerako tarte horretan aipatu dugun moduan Amaia Arrastia Ariñanokoa hain zuzen ere. Hirugarren ere egin dute Leirek eta Amaiak. Jerak zabaltzen hasi eta kanpora igorritako pilota bati esker eta tanto aldeari segida eman nahiko liokete laugarrena eginik Oskozek eta Arrastiak
3 eta hutseko bolada etetea dute xede Iturriagak eta Orbegozok. Orbegozo sartu da bitartiraino etorri eta pilota 4 eta 4 den inguruan atzean luze jartzeko berriz ere 3 tartitik sartu da. Laburxiago jokatu du orain, 4 tardian oinak dituela sartu da Arrastia. Atzera egin behar izan du Jerak. Kantxaren erdira bidatu jokoa eta oskoz bere tokitik aterarazi du. Luze Orbegozok, baita Arrastiak ere, baina goiko lasteirara alde egin dio pilotak Amaiari eta beraz lehen tantoa lortu dute. Jerak eta Oianak eta pilota berri ateratzea erabaki dute. Nafarroako pilota federazioko Mikel Sarasa epaileak adierazi duenaren arabera. Iturriagaren eskuetan da pilota, berari baita ogio partidako 5. tantoa izango dena abian jartzea, atera dusakea. Eta ezkerparetaren inguruan baztertu gainera, Amaiak bat ere arazorik gabe atera du nola nahi ere, luze gero berriz ere Jerak atze aldera, 4 tarditik Arrastiak eutxi eta botez jokarazi Iturriagari, txokoan barrena luze Leitzarrak eta gero zabalera bideratu du jokoa Arianoarrak txostegin dio pilotak Leireri eta ekartzerik ez du izan, 2. tantoa lortu dute beraz Leitzarrak eta Azpeitiarrak, 2 eta 3. Atera dusakea Leitzarrak gaizto doa, 5 erditik ederki ekarri du Amai Arrastiak zaila izanagatik ere txokoan barrena jokaldia Leitzarrak Jera Iturriagak eta tantoa alaxe lortu du Iruna markagailuan, baina hemen arazoren bat bada markagailuarekin une batez itzali baita, baina orain ari dira berriz ere markagailuaren emaitza markagailuan islatu nahian epailea eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika, Irunakoa oraintxe jarri dute eta horrek esan nahi du hemendik aurrera jokoak jarrai dezan ez dela inolako eragozpenik izango markagailuak uzten duen artean beti ere. Epaileak jokoari errekin dieza joketela abierazi die eta atera du ondorengo tantoa abian jarri duen Sakea Jerak. Sake bueltan berriz ere lehen golegez txokora Oskozek jaso eta gero 3 tarditik luze Orbegozok. Iturriagak moztu, indarrandian txokoan barrena 3 tarditik ezkerrez Leire Oskozek jaso, berriz ere txokora Are Zirrizta gaiztoago orain hau ere ekarri du eta Zirrizta horren osteko txokoko bejadan ez du barkatu. Etorri zaion aukera eta errepikapenean ikusten ari zareten jokaldi eder horri esker 4. eman dio, 4. tantoa eman dio Jeraren jokaldi horrek bikote gorriari. Lau eta 3 beraz. Partidan lehen aldiz dira aurretik. Iturriaga eta Orbegozo hasi atzetik hasi baitira 3 eta huts, baina haren osteko 4 tantoak elkarren segidan egin dituzte. Bata bestearen atzetik. Markagailuan bat egin eta aurretik jarri arte. Beste tanto bat jokoan da, atzelariek dute tantoaren zama eta berriz ere Leire Oskozek jokoa atzera bideratzearen aldeko autu egin du oraingoan txokoan jokaldia eta ara iritsiagatik ere
Etzen Oianak jokaldia egiteko pilota erraza, hortxe duzue, zeinen zehatzuzi duen txokoan airez pilota Leire Oskozek, eta gero azpitik pilota hartara iristearekin bakarrik konformatu ez da konformatu eta jokaldia egitera jo du. Azpeitiarrak azpitik Ormabiko saiakera igarri diogu, baina txapapera joan da, etzen bat ere erraza. Jokaldi egite halako jarreran eta korrika pilota bat eramatera zioala kontuan hartuta. Launa markagailuan beste pilota bat jantxeratzea erabaki dute Nafar gazteek eta pilota berriarekin bihar dute. Zabalean jokaldia Amaiak, gainean jarri du alere Jerak, berriz ere Zabalaldera Leirek, baina Arroxamar kanpora joan da azkenerako. Leireren azken pilotaka da, eta horren bestez, 5 eta 4 aurretik dira. Berriz ere, Iturriaga eta Orbegozo, eta euren hartzerako pilota atera dute. Agidatez, detaileak aldaketa egin dutela adierazu behitu. Hauts goran. Atzelarien ganda jokoaren zama. Aurrelariak sartu ezinik ikusi ditugu orain arte, Jera sartuko da. Kantxaren erdian luze jarri du, Zabalean jokaldia Leire Oskozek. Baita Jerak berak ere. Leitzarraren hobea, Lanzarrarena baino 6 eta 4. Dejadaz Jerak egin duen. Bigarren tantoa izan dauxe, hortxe duzu errepikatuta, Leirek egindako dejadari alakoxe beste batekin erantzun nahi izan dio Jerak, eta bete-betean asmatu du. Atera duzakea Leitzarrak. 5 terditik Amaiak jaso. Era sartuko da urrundik, bientartera. Leirek eraman eta atzeratu. Aztartu ere bai zartxo bait, baina edarki atera du. Azkar paretatik Oianak, azkenerako kanpora joan baldin bazaio ere. 5 eta 6. Gain gainean dira aurkarien gandik. Atzetik doazenak, Leire eta Amaia alegia. Eta markagailuan bat egiteko aukera hau pilota berri baten bidez baliatu nahiko lukete. Aurrez, eurek erabilitako pilota kantxeratzea erabaki bide dutelako. Ondorengo tantoa jokoan da, luze Jerak atzera, ostetik bazartutako pilota Amaiak ekarri du, berriz ere txokoan barrena luze Leitzarrak. Makur egin da Arrastiak jaso Zabalera jokaldia kantxaren erdialdetik. Orbegozok, oraingoan gainera etorri zaio zertxo bai, txokoan dejada urrundik Leire Oskozek, iritsi eta pilota atzean jarri du 5. kuadraren inguruan Oiana Orbegozok, Arrastiak eraman, 2 terditik atzera Jera Iturriagak eta 4tik baita Arrastiak ere 3 terdi Laura. Oianak jaso, kantxaren erdialdetik sartuko da Leire Oskoz, Zabalean jokaldia. Jerak jaso du, gero hanketara bideratu dio pilota Oianari eta bere burua lurrera botata ahal izan duen moduan eramaten ahal egin duen arren ezin izan du pilota txapa gainean paratzea lortu. Seina beraz markagailuan. Partidako 3. berdintzea izan dugu, honakoa. Aurrez, 3 joan dira eta baita 4 ere. Seinako hau esan bezala partidako 3. berdinketa dugu. Eta berriz ere Leire Oskoz dator sakea ateratzera. Erdi artiko sakea Orbegozok ekarri, ezkerre sartuko da Arrastia.
Iturriagak txoko amarrena luze inarratian, iruterditik hanketara zetorkion pilota ezin hobeto jaso du. Anztarrak Leire Oskozek eta rengoan Amaiak arrotu eta pilota ezkerraldean bazartu, ezkerparetaren inguruan bazartu, berriz ere Arrastia bera sartuko da kantxaren erdialdetik oraingoan. Iruterdi inguruan jarri du pilota eta lau eta laurdenetik sartzea egokitu zaio Oiana Orbegozori. Erak izan dezake orain min egiteko aukera. Bien tartera moztu du pilota, Oskozek eraman. Orbegozo gatzera, luze-luze. Lauterditik baita Amaia Arrastiak ere. Egindakoa Amaiak, ezkerpareta jo ondotik indarrandia galdu baitu. Amaia Arrastiak jo behar izan duen pilotakadaren aurrekoak, Oiana Orbegozok jo duen horrek alegia. Oraingoan Leireak zabaldu, Oiana abiatu eta jasotzeko moduan izan da. Erak ireki, airez eraman Leire Oskozek, herriz ere zabaldu jerak, Ormabikoa zabaletik zabalera. Oskozek eta Amaia eta Oiana saiatu bada ere pilota hartzara iristen. Ezinezko gertatu zaio azkenerak, hortxe duzu errepikatuta Leire Oskozen Ormabikoa. Zeina erantzunik bat ere gabe geratu den. 7 eta 6 aurretik dira Oskoz eta Arrastia berriz ere markagailuan. Leireren eskuetan da pilota. Abiatu da Bixenaga. Sake ateratzera punpa eragin dio pilotari eta jarri du ondorengo tantoa abian. Bost eta erditik sakeari ongi erantzun dio Amaiak, Leireren aurreko jokoroko aukerak ezerezteko, atzera berriz ere Anztarrak herri-gerrien joteko pilotakada bati esker. Gainera etorriarren ongi ekarri du Azpeitiarrak. Oraingoan kantxaren erdialdera indarrandian jerak, txoko aldera lideratu nahi izan du jokoa Leire Oskozek ondotik jotako pilotakadaren bitartez. Eta orain atzelariak izan ditugu. Tantoaren ekimenarekin, baina berriz ere aurrelariei dagokie jokoan sartzea. Leire Oskozek atzera. Sartzerik ere ez du izan oraingoan. Grinatxu dabil eta uste dut partida honetan zehar askotan erakutsiko duela jarrera horixe bera alegia. Gerari onak eman eta aldela Amaiari pilotakadaren bat edo beste jotzea ekiditearren, baina tanto honexetan ikusi dugun bezala ez da erraza. Zeregin hori aurrean aurreko kuadroetan aurkari Era Iturriaga baldin bada. Ormabikoa egin du jerak eta ala lortu dute 7. tantoa. Horriek eta berriz ere lehengo pilota ateratzea erabaki dute. Aurrekoa baino bizixiagoa da. Antzemango zenutenez Era Iturriagari pilota biziagoak komeni baitzaizkio, jokoan asko sartzen da eta horrek pilotakada biziagoak ematen lagundu dezakenez eta pilotakada pilota biziek jokoa markatzeko laguntza eman dezaketenez horrexegatik atera izango dute seguruenik aurkariek baino pilota biziagoa. Leitzarrak eta Azpeitiarrak beste tanto bat jokoan da. Orbegozok jo du pilota eta orain Amaia Arrastia joko du luze. Pilota zertxo bait gainera etorri baldin bazaio ere. Luze. Lautik Amaiak, lauterditik Orbegozok bien partera bideratu du jokoa, ezkerra sartu da Leire Oskoz eta gero atzera. Lautik iruterdi ingurura Oiana Orbegozok, ertatik iruterditik luze jo du. Oiana baino atzeraxeago, ia bosteraino. Arrastiak Oskoz sartu ezinik geratu da. Beste behin ere. Oraingoan Iturriagak txokoan barrena moztu. Indarrandian baina pilotari
Ibili handiegirik eragin barik, oraingo banatzera Iturriagak berak, bostetik ez dinekarri. Amaia Arrastiak behar handia eman dio pilotari Era Iturriagak eta azkenerako zertxo baitere etorri zaio gainera eta ez din izan du pilota hori eraman Areñanoarrak, Amaia Arrastiak. Zortzi eta zazpi aurretik dira. Ostera ere berdinketaren osteko tantoa lorturik Iturriaga eta Orbegozo. Sakea baztertuta 6 perdiraino ezkerparetan. Amaiak jaso sake bueltan Ormabikoa, Leirek jaso eta gaizto bildu du gainera txoko aldera eta azkenerako hainbeste gaiztotu du. Non pilotaka da horrek ez duen bater erantzunik izan. Zortzina beraz, marka gaiuan eta berriz ere Urdinen aurreko pilota kantxara, epailea lau pilotariei orantxe adierazten ari zaien legez. Moztuta, azken honekin hiru baditu egindako. Hiru egindako baditu Leire Oskozek, eta iparetaz ere bat du beste bat, lau orotara, galdutako bakarra, partidaren hasieran galdutako ura, eta orain egin berri du bosgarrena, airez txokoan sake bueltan goxo-goxo utzitako pilota honi esker, hortxe duzu errepikatuta. Urdinen bederatzi garren tantoa sake bueltan airez goxo-goxo Leire Oskozek edarki baino beto bukaturiko tantoa. Eta datuek erakusten dutenaren gainetik bestela ere ari da jokoan hasten ahalegintzen aukera duen bakoitzean sartzeko egina alak eta bi egiten Leire Oskoz, nahiz eta aurrez adierazi dizuegun moduan Era Iturriaga parean izanik hori ez den behar bada gaurkoan harentzat zereginik xamurrena izango, baina ez dio bat ere beldurrik aurrean jokoan hasteari eta jarrera oldarko horrekin egingo dio aurre falta den partidaren puskari ere, ia bigarren erdia osori geratzen da eta lehen erdiari oraindik ere beste tanto bat kendu beharko liokete. Urdinek beraz oraindik goita birako bide luzea geratzen da eta nik uste orain arte bezalaxe jarraituko duela amaierara bitarte. Lantz herriko pilotari gazte Trebeak 10 eta 8 markagailuan azken tantoa sakez lortu du Leire Oskozek, Oiana Orregozok ezin izan baiti osakeari eutsi eta orain zeinen dotore amaitu duen horrien bederatzigarrena izan den Aiera Iturriagak. Ezkerrez txokoan goxo-goxo egindako dejada bati esker, dejada alegina izan da Leire Oskozena bera ere, baina hor bere burua saldu besterik ez du egin. Aurrelari gazteak eta veteranoari horrek jokaldia egiteko aukera sortu dio, eta aukera sortzeaz gain abilezia berezko ere behar da jokaldia halako moldez amaitzeko, eta dotore burutu du tanto atxaparen gainean ezkerrez goxo-goxo utzitako dejada ezin zehatzago bati esker. Bederatzi eta 10 beraz berriz ere gainera etorri zaizkie tanto bakarrera Iturriaga eta Orbegozo, Oskozi eta Arrastiari, eta orain dute partida 10 jartzeko aukera. Iturriaga sartuko da, bitarditik luze jarri nahi izan du txokoan barrena, hori eragotzi du Leire Oskozek, airez pilota zabaldu nahi izan duen azken pilotaka da honetan, baina txaparen beheko bertzaio du pilota horrek eta ondorioz 10 lortu dute Iturriagak eta Orbegozok. Eta beste behin ere markagailuan bat egin. Atera duzakea Iturriagak, bostetik Arrastiak eraman.
Berriz ere Txokoan Barrena indarrandian eta bizi-bizi ibili du pilota. Iturriak berak oraingoan atzean atzelariari lanak eman du izan dizkio. Arrastia sartuko daitu tarditik. Gerri gainotako pilota. Orbegozo jo du eta ederki astindu. Lautik Arrastiak ere. Luze eta indarrandian baita Orbegozok berak ere. Lauterditik Arrastiak atzera. Baita Orbegozok ere aurrelariei sartzeko batteri aukerarik eman gabe. Urrundik sartuko da bitar ingurutik. Iturria gankadeldian, pilota luze jarri du kantxaren erdialdean. Oskozek etorri behar izan du atzera, oraingoan Txokoa da libre egon den orain arte Txokoa besterik ez da libre egon eta bertan jokaldi egin nahi izan du Iturriagak, nahiz eta tantoa amaitzeko ez dion balio izan. Atzelari Valentan diardu orain. Oskozek zabaldu. Orbegozok eraman, este behin ere zabalean dejaba Lanztarrak, Txoko aldera gaizto bildu Orbegozok. Urrundik Txokora dejaba Jerak, Leirek pilota zabaldu, zabalean Barrena luze Jerak, gero doido jarri du pilota hori Txaparen gainean Amaia Arrastiak eta tantoa lortu dute. Urdinek 11 eta 10 lanerdietara eurak iritsi dira aurretik hortxe duzue. Etxian pilotari zelantira dion kolpea Amaia Arrastiak, doido iritsi da ia negarrez frontisera, baina justu iristen direnek nahita eta ganora ziristen direnek besteko balioa dutenez, tantoa 11garrena Oskozek eta Arrastiak lortu dute. Eta beste behin ere pilota berria ateratzea erabaki dute Oskozek eta Arrastiak. Ez dakit berria den, baina berria ez bada eurek lehen ateratakoa behintzat bai. Partidaren bigarren zatiari ahalik eta ondoen egiteko. Iturriagak bien tartera, lautik sartuko da Amaia Arrastia ezkerrez, pilota gainean jarri du, beste behin ere Txokoan Barrena luze eta indarrandian oituen legez Jera Iturriagak, Ormabikoa orainetara abiatu ere ez da egingo Leire Oskoz, 11 beraz markagailuan, eta hausia izan da Jerak bibarretaren bidez amaitu duen, bigarren tanto hortxe duzu errepikatuta, ikusteko modukoa delarik. Ematen ditugu, eman hori ditugu eta azken hau ikusita bat ere zalantza izpilik ez zaigu geratu. 11 markagailuan eta berriz ere gorrien gustuko pilota kantxara. Atere duzakia Jera Iturriak, ezkerparetara gaizto jarri du, ezkerparetara gaizto urreratu du, baina Arrastiak ongi jaso du. Txokoan Barrena luze, Arrastiak eraman, eta berriz ere erak musika jotzeko aukera, Oskozek jaitsi, Txostaren bila joan da, naiz eta Txosta joarazterik lortu ez. Oraingoan Txokoan Arroxan marrutzi du, Oianari iristeko beta, eman baitio. Gainera etorri zaio pilota Amaiari ekartzea lortu duen arren. Oskozek Txokoko dejaba egitea aukera izan zezakeen hartan ezen. Jokaldi aleginik zentzugabena, baina txapara joan zaio bete-betean. 12 eta 11 beraz. Aurretik dira herriz ere markagailuan Jera Iturriaga eta Oian Orbegozo eta orain txeskatu dute Iturriagak eta Orregozok partidako lehen etenaldia, neurketa hasi eta ia 28 minutu pasa direnean. Gure atzean dabiltzan umen burrunba iritsiko zaizue behar bada etxera. Gaur pilota kontu bezala da kirol eguna izan baitute hemen Ultzaman eta tantza eta
boxeo egitaldiak izan dira partida hasi aurretik eta baita eskaladari zigozkion kontuak ere, eta orain geure atzealdean pilotalekuaren errebotearen inguruan horrari dira. Umeko eskortzen bait pilotan jolasean. Kantxan gertatzen ari denari erreparatu barik. Pilotariak zuti arazi du aulkitik. Mikel Sarasa epaileak oraintxe altxatu dira. Oskoz eta Arrastia. Leireren aita Ismaelen aholkuak entzun ondotik. Jerak eta Oianak bat ere botirorik gabe jarraituko dute oraingoz behintzat. Eta aurkari gazteek berriz pilotarietako baten aitaren laguntza izango dute. Leireren aita Ismaelena hain zuzen ere. 12 eta 11 markagailuan sake bueltan pilota asko baztertu zaio ezkerparetan Jerari, gero txokoan jokaldia Oskozek, baita Jerak berak ere lehen da biziko botean eraman du Lanztarrak eta gero atzera Jerak eta aia pajatako pilota zuen Amaiak zinezko gortzatu baitzaio ero bateko 13 eta 11, tanto bizaurretik dira markagailuan Iturriaga eta Orbegozo. Atzean honekin bigarren tantoa lortu du Leitzako aurrelariak. Arrastiak pilota pasa berri dionean abiatu da, pikinka sake ateratzera Iturriaga, eragin dio pilotari eta jarri du ondorengo tantoa martxan. Sake gaiztoa ezkerparetara itxasidakoa, Arrastiak eraman, pilota zabaldu Iturriagak, gainera etorri zaio Orbegozori eta horrek nahi bezala jotzea eragotzi dio behar bada, baina ikoteari ez dio traba handiegirik sortu. Orain gutxi arte eurek izan baitute aginte makila, Jerak aurkariak nahieran dantzarazi baititu kantxaren albo guztietatik barrena, baina Jerak jotako defentsako pilotaka da horren ostean Leirek jo du eta haren ostekoa espero baino laburrago geratu zaio Orbegozori eta kontrapausoan harrapatu du Azpeitiarra horrek azkenerako pilota erantzun barik utzi baitu. 12 eta 13 tantoa lortu dute Urdinek eta berriz ere euren arterako pilota kantxaratzea deliberatu. Luze, Arrastiak iruterditik iterdi irura. Ezagun pilota honek ezagun duenez ez du Jerak eta Oianak ateratakoak besteko ibilerarik zolan. Astuntxeagoa da, nekez dago mugitzen da eta partida aurreratua dela kontuan hartuta pilotaka da eta tantoz tanto ero eta igadura handiagoa pilatuko du. Pilota horrek hemendik aurrera ere gehiegitxo arrotu du. Iruterditik luze eta arroxko jotako pilotaka da hori Amaia Arrastiak. Ezkerparetan ez zaio baztertu, ematera joan da. Baina bat ere kontroli gabe goiko koltsuira alde egin dio pilotaka da horrek. 14garrena lortu dute beraz Iturriagak eta Orbegozok. Eta berriz ere automatikoki bikote biak egiten ari diren legez, berriz ere euren aurreko pilota aterako dute gutxienik ondorengo tanto honetarako Jerak eta Oianak. Geure atzean ez kantxaren inguruan ere badira, ume batzuk eta epaileak denak bezatzen badu nahiko alan, baina umerik inguruan ez duela baliatuta eman du ondorengo tantoa abian jartzeko Manua. Oskozen kainua hona da, luze edarraki baliatua. Pilota azkenengo lauzar arte bideratzeko
Amaia Arrastiak. Ezkerzearra ona Txokotik Zabalera Oskozek. Jerak txokoaren ingurura bildu berriz ere. Luze Arrastiak eta ederki atera du ezkerparetatik. Gaizto zioan pilota hori. Orbegozok. Gainera etorri zaio pilota Oskozi, horregatik egin behar izan du atzerantz, baina ederki jaso du berriz ere. Luze txokoan barrena Jerak. Atzera Leire Oskozek. Kontisordiko pilota. Orbegozok, txoko aldera bildu Oskozek, txokoan dejada Iturriagak, kantxaren erdialdean geratu da. Pilota oraingoan, Leirek ederki zabaldu, gero Zabaletik Zabalera indarrandian Jerak, Amaiak eraman, ia pasatako bazen pilota, hartara ere iritsi da Arellanoarra, Jerak Txokotik Zabalera pilota ireki, Zabalean jokaldia Leire Oskozek, Orbegozok eraman, azkenean Oskozek jo du, Amaiak ere jotzeko modukoa izan zezakeen arren, Oskozek atzera orain, Orbegozo dator atzera, pilota jo, eta bakoitzak bere lekua hartu duelarik, badirudi, kantoak lasaitzeko bidea ardezakela hemendik aurrera, luze iruterditik. Amaia Arrastiak, baita toki beretik, toki berera, haren ondotik Orbegozok berak ere, gainean jarri du Orbegozoren pilotakadaren ostekoa Amaiak, oraingoan Zabaldik txokora gaizto asko bildu Leirek, berriz ere atzera Lanztarrak eta horri airez ezin izan dio erantzun beharko zioken legez erantzun. Oiana Orbegozok tanto gogorra izan da eta gogorra ez ezik baita neke handia eragingo ziena eta oso piloteatua ere eta 13. lortu dute Urdinek eta ea bada hemendik aurrera Auskoa nork errekuperatzen duen hobeto. Atxanke ikusten ditugu bi Urdinak eta baita Leire eta Amaiaz gain Gera bera ere tanto gogorra izan den adierazle, baina hemen inork ez du partida geratu nahi, ez du giro txarrik pilotalekuan kanpo aldean janak, baina frontisean gainean izan bada ere Kumpa pilotalekuaren kontrakantxan egin du. Oianak jotako pilotaka da, Kamalauna beraz, marka gaiuan. Atzean, Leirek lortutako lehen tantoa, lehena ez bigarrena izan dau. Elkarren segidako bigarrena, aurrekoa ere, 13 eta 14koa ere. Ezkerparetaren inguruan luza jarrita lortu du eta. 14ko berdinketa utziko duen tantoa jokoan da. Txokotik Zabaldu. Era Iturriagak eta gero atzera Leire Oskozek, Amaiak bildu. Eta ordainetan Arrastiari gaizto jarri, txokoko dejada Iturriagak eta tanto bikote gorriarentzat. Eta tantoa bikote gorriarentzat, ara ezin izan baitu Amaia Arrastiak iritsi. 3 eta 4 den inguruan zituen oinak eta botea behar bezalako egin badu ere pilotak. Pilotarien gorputzak eta usuak ez dira partida hasieran izango zirenako ezalakoak eta horregatik partidan zehar egin behar izan duten lanaren ondorioz ez dut uste gorputza lauretako inork izango duenik partida hasieran bezain fresko. 15 eta 14 markagailuan aurretik dira, tanto batez, tantotxo batez berriz ere Iturriaga eta Orbegozo eta partidari ezin antzeman dakioke, ezin antzeman diezaiokegu bilakaera garbirik. Bikoteetako inork ezin izan baitu nabarmenik hartu partida hasieran 3 eta huts aurretik hasi dira Oskoz eta Arrastia, baina ordutik aurrera erreakzionatzen hasi dira Iturriaga eta Orbegozo eta esan dizuegun moduan tarteak beti oso txikiak eta estuak izan dira emaitzaren gora berei dagokien ez behintzat. Eta jokoan ere inork ez dirudi hautsia denik eta eraz baldintza antzeratsuetan bihar duten laurek
hemendik aurrera partidaren amaierara bitartean ikusiko dugu Lauretakoren batek bera egiten duen edota alderdi fisikoari dagokionez berdin eusten dioten partida amaitzen den arte. 16garrena ere lortu dute Nafarrak eta Gipuzkoarrak. Gera Iturriaga aurrelari jaioak txokoan egindako dejadari esker, dejadaz 5 baditu dagoeneko egindakoak Leitzarrak eta berriz ere atxeden setera etorri dira. Partida eteteko bat ere intentziorik barik, zintzurra freskatzera besterik ez dira etorri gorri biak. Urdinak euren zain geratu dira eta berriz ere Jera Iturriaga prest da ondorengo tantoa abian jartzeko. Erdi-erdiko sakea atera du, bosteterditik ongi erantzun dio sakeari Amaia Arrastiak. Txokoan Barrena luze Gerak, baina erki erantzun dio pilota hartara iristeko denbora izan baitu Amaia Arrastiak. Iturriaga giruterditik atzera luze. Luze baita bazartuta ere, ezkerrez. Ondo atera du pilota ezker paretatik Amaia Arrastiak, baina berriz ere berari datorkio. Pilota zail bat, oraingoan urrundik gura da jaitsi, Azpeitiarrak. Oskozek aukera izan dezake oraingoan txokoan utzi du. Orbegozo iritsi da eta hor elkarri trabe egin diote Iturriaga Oskozek eta Orbegozo, baina zorionez ez da ezer gertatu orain ere. Gainera etorri zaio pilota Orbegozori eta Oskozek traba pixka bat ere egin dio. Aire sartuko da Leire eta ederki amaitu du tantoa. Maixutasun handiz, hortxe duzu errepikatuta, airearen bila joan eta bat eterditik pilota ezkutatu egin du, dotore ezkutatu gainera. 15 eta 16 airez Leirek lortu duen bigarren tantoa izan da azkena eta berriz ere aldea murrizteko modua eman die, tanto bakarrera etortzeko aukera eman die. Azken honek Leirek atxeden setetik pasatzea erabaki du, ondorengo tantoa martxan jarri aitzin. Ultragoa edan du eta berriz ere badator sake ateratzera lantzeko aurrelari gaztea. Atera du, Lauterdi inguruan egin du pilota horrek eta Oian Orbegozo gongi jaso du, gero aireari zabaletik Txokoan Barrena luze jarritako pilota batekin erantzun dio Gerak, oraingoan airez sartzeko moduko izan du, baina azkenean imintzio egin eta Oianari utzi dio pilota berak nahi gizan jozezan. Ezkerparetan baztertutako pilota oraingoan Oianak, Amaiak ongi atera du, iruterditik Txokoan Barrena luze jarri du Gerak, bertan da Amaia alere berriz ere Txokora, Oskozek jaso du, berari sartzeko agindu dio Gerak, Oianari sartzeko agindu dio alegia Gerak, eta gero Arrastiak atzean jarri du, Lauterditik ezkerrez ongi eutsi dio pilota horri Oianak, Oskozek atzera luze, Lauterditik Orbegozok ere alatxu erantzun dio pilota horri, Biterditik hiru eta laurden ingurura Leire Oskozek eta hiruterditik Biterdi irura gero Orbegozok aspaldi txoko partez, Gerak sartzeko moduko pilota izango du atzera, jotze erabaki du ezpaitu ez jakin nahi Leire Oskozen gainean, oraingoan jaitsi aizto joan daiteke, Lauterditik eraman Arrastiak pilota aski arrotuz gainera, eta gero hiruterditik luze, Lauterdi Orbegozok, berriz ere jokaldia Azpeitiarrak, Oskozek jaso, oraingoan atzera Gipuzkoarrak, gainera etorri zaio pilota azken unean Arrastiari eta ezin izan dio behar bezala pilota horri eutxi 17 eta 15. Bi tantoz aurretik jarri dira. Berriz ere markagailuan Iturriaga eta Orbegozo eta oraintxe izan dezake behar bada partidak hausteko arriskua. Elkarren segidan bi tanto lortu dituzte. Bi tanto ez, tanto bakarra lortu dute 17 eta 15 hause
Iturriagak eta Orbegozok, baina azken tanto hauek gogorrak eta piloteatuak ari dira izaten, eta behar bada Auspoak ere zeresana izan lezake, arnasa luzeagoko pilotaria izateak garrantzia ere izango du. Hemendik aurrera partida amaitu bitartean eta ikusiko dugu zer nola diren Lauren Auspoak. Beste tanto bat jokoan da ikusten ariko zareten legez, luze Orbegozo, maiz eta egin duen keinuagatik ark askorik ozodueko pilota izango zen. Luze Azpeitiarrak eta Frontiserdiko pilota gero Arrastiak. Oskozek atzeratu. Lautik sartuko da Oiana. Oskozek atzera, bitarditik irutardi Laura, lautardian oinak dituela jo du Orbegozok, herriz ere atzera Oskozek, ez du Iturriagak garen gainean ezer jakin nahi ez duen bezala, eraren inguruan ezer jakin nahi, biak alabiak baitira arrisku handiko aurrelariak eta jokaldia bukatzen trebezia, berezia eta berezkoa dutenak. Bien tartera jaitsi, Zabalauletik txokoaldearen txokora jokoa bideratu nahian Leire Oskozek, eta sartuko dorengoan lau kuadradoaren ingurutik, urrun xamarretik, jota ezkerparetan sartu eta Amaiari baztertu egin zaio, berriz ere txokora, atzerik aurrera etorri eta pilota altxatzea zaparte atzean jarri du. Amaia Arrastiak oraingoan atzean jarri du Alaber Leire Oskozek berak ere, baina gehiagitxo arrotu gabe, Amaiak baino gutxiago arrotuta alegia, eta berriz ere gauza bera. Atzelariak zamatu nahi dituzte orain, aurrelariak ahalik eta gutxien sar daitezen, eta sartzen direnean ere egokierarik onenetan sar daitezen aldutela behintzat. Iturriaga sartuko da, elkarren segidan bigarrenez, atzera bat eterditik Laura, bost eterditik eraman Amaia Arrastiak, berriz ere txokoko dejadaierak, ongi erantzun dio pilota horri Leirek, txokoan bertan luza jarri du pilota Orbegozok eta ez ustean kontrapausoan harrapatu du pilotakada horrek Leire, azkenean pilotaren ingurura joan eta eramateko ahaleginak eginagatik ezinezko gertatu zaion arte. 18 eta 11 partidako lehen etenaldia orain txeskatu dute Oskozek eta Arrastiak, eta behar bada hautsi izan daiteke partidako garai kritikoa. Aurrez aipatu dut, dagoeneko aski gogortu bat dela norgehiagoka, eta Laurak ere larri xamar ibiliko direla edo dabiltzala Auspo aldetik partidaren gogortasunak horretarako aski motibo ematen du, eta hori ulartzeko argudio pixuzko dugu. Tanto luzeak, orain arteko azken tantoak, bereziki azkenak luzeak izana eta Auspo aldetik lan handiagoarekin ibili beharra. Baina zirte dozarte egiteko garaia iristen ari zaie, partidaren amaierara hurbiltzen ari garen heinean lau pilotariei, eta orain Ismael Oskozen aholkuak entzunik saiatuko dira nola edo ala hiru tantoko zuloa murrizten Oskoz eta Arrastia. Aurkariak 22. kintze horretara iritsez zaitezen. Lanerako prest dira, aurkitik altxatuta Laurak, pilota Arrastiaren eskuetan da. Oraintxe pasa berri dio Oiera Iturriagari, eta badator apurka sake ateratzera Leitzako aurrelaria. Pilotari pumpa eragin dio eta jarri du tantoa jokoan. Gainera etorri zaio sakea Arrastiari, ekartzea lortu du alere, txokoan barrena luze indarrandian pilota erabili ohi duen bezala Jerak, atzera Oiana Orbegozok, Arrastiak eutxi. Txokoan jokaldia berriz ere gaizto indarrandian,
aurrez egin duenaren bidetik. Gerak atzera Orbegozok eta indarrandian emantzun dio pilota horri. Arrastiak ere duen indarrarekin alegia. Ben guztiak ibiliko baitira Larri Xamar. Ausko aldetik esan dizu egunez. Erriz ere urrundi jaitsi eta pilota ezkarparetan sartu. Iturriagak 19. lor dezan. Bikote gorriak 19 eta 15. Lautontoko zuloa zabaldu dute oraintxe. Leitzarrak eta Azpeitiarrak markagailuan eta okerrez panaiz partida osoan zehar. Bikote bietako baten tanto alderik nabarmenena hause dugu, 3 eta utxasi dira aurretik. Partidaren hasieran oskoz eta arrastia, baina arrezkero elkarren oso gainean ibilira bi bikoteak, bi tantora edo batera, eta oraintxe dute tanto alderik zabalena. Gerak eta Oianak alde, laukoa hain zuzen ere, eta tanto hau behar dute, nola edo ala oskozek eta arrastiak, aurkariek alde egin ez diezaietan markagailuan. Airaz sartu da Leire, baina ez du pilota askorik gozatu. Garrandian bien tartera, Amai arrastiak doi eraman du. Txokoan bertan utzi du pilota Iturriagak eta gero atzean jarri du Leire oskozek. Aita Orbegozok ere ezkerrean sartu da gainera. Arrastiak eraman, txokoan jokaldia. Gerak eta hor erdibidean geratu da pilota aurkari bientzat. Leire abiatzeko etzen baldintzarik onenetan pare-parean baitzuen. Gera kontuan hartuta gainera errepikapenean ikusi ahal izan dugunez. Pausoa Zabal alderantz emana zuela ordurako eta Amaia arrastia bera ere pilotatik urruntzen eta biei ezinezko gertatu zaie hartara ganoraz iritsi eta ari pasuzko erantzunik ematea. 20 eta 14. Bostontoko zuloa zabaldu dute markagailuan Iturriagak eta Orbegozok eta partida oraintxe erabakitzen has liteke. Airez sartu da Leire oskoz. Garrandiak irik ez dio eman. Erriz ere Airez sartzea erabaki du. Atzera Oiana Orbegozok. Zabalera arrastiak txokoan utzi du pilota Gerak eta gero gehi egitxo zabaldu du. Bere burua lurrera botata txokotik Zabalerak bazken pilotaka da Leire oskozek eta 21. lortu dute. Markagailuan Gerak eta Oianak. Hauxe izango da, Gera Iturriagak partida honetan aterako duen azken sakea. Eta behar bada partidako azkena ere izan liteke. Zaleen txalo artean badator. Sake ateratzera Iturriaga. Eragin dio puntua pilotari eta atera du sakea. Boste terditik ongi erantzun dio arrastiak. Oskoz sartuko da irutarditik. Zeio du. Orbegozok erriz ere aurre aldera bideratu nahi izan du jokoa. Atera du bere tokitik arrastiak Iturriaga eta orain izan zezaketan behar bada agintzeko aukera, baina horretarako biderik ez die eman nahi aurkariei Iturriagak berak. Ormabikoa Oskozek traketxa eta haren ondotik jokoan egindako dejada horren bidetik amaitu da partida. 22 eta 15 txapelketako lehen puntua lortu berri dute Iturriagak eta Orbegozok Larraintzarko Ultzama pilotalekuan eta asko kostatako puntua izan da, garaipen benetan sufritua. Iturriagak eta Orbegozok lortu dutena partidaren erdialdea pasa arte pare-parean ibili dira bi bikoteak eta 15 eta 16 joan diren arte ez dugu partidaren norabidea
zein izango zen jakiteko arrasto pixuzkorik ikusi, baina ordutik aurrera 17 eta 15koaz geroztik erabat hautsi da partida Iturriagaren eta Orbegozoren mesedetan. Partida gogorra izan da eta hor aurkariei lana emateak eta pilotakada bat gehiago jogarazteak saria izan du eta partidaren bukaeraldean bereziki behera egin du zertxobait Leire Oskozen jokoak eta horri etekin atera dio bukaeraldera batipat Jera Iturriagak. Azken aldean tantoak errazago eta baldintza hobeetan amaitzeko moduan izan baita Leitzarra. Elkarrizketetara jo aurretik estatistikak errepasatuko ditugu azkar batean. Jerak egin du laukotean tantorik gehien, atzean bi paretaz moztuta eta bien tartera bina eta beste 6 ere bai dejadaz pilota bakarra galdu du. Oianak bat lortu du moztuta eta bi pilota galdu ditu. Leirek ere tanto sorta handia egin du, baina baita gehien galdutako, baita asko galdu ere, moztuta 3, airez eta atzean bina eta beste bat ere bai dutaretaz, 4 pilota galdu ditu orotara, eta Amaiak tanto bi lortu ditu, bata atzean eta bestea zorte pixka baten laguntzaz hausaz, eta 3 pilota galdu ditu, 53 minutu eta 29 segundo iraundu partidak, eta azken emaitza 22 eta 15koa izan da Jera Iturriagaren eta Oiana Orbegozoren mesedetan. Eurek lortu dute txapelketako lehen puntua Leire Oskoz eta Amaia Arrastia mendean hartu eta gero partida gogor batean, eta gaurkoak iradoki lezake txapelketa zer nolakoa izango den. Hasi besterik ez da egin, baina nik uste bikote guztiek elkarri lanak emanaian izango direla eta txapelketa estua eta gogorra izango dugula aurretik martxoaren amaieran arte plazaz plaza eta pilotaleku gozatu latza gartzeko moduan izango gara, eta pilotatzaleok beti eskatu ohi dugun osagaiura, emozioa izango dugula ematen du. Hasi besterik ez da egin eta partida gogor batekin hasi dela kontuan hartuta txapelketak ze bide hartuko duen esatea behar bada arriskutsu ere izan daiteke, baina ea bada hemendik aurrerako partidak ere halakoxeak, biztiak eta borrokatuak irtaten diren pilotatzalde ontzat mesedegarri izango da. Eta hau esan da hurbilduko gatzaizki lau pilotariei elkarrizketasetera, zer kontatzen diguten entzun beharra daukagu eta. Hartu dut eskuko mikroa eskutan eta bagoaz. Lehen da bizi garaien gana, Jeraren eta Oianaren gana. Neskak partidaren bigarren erdiaren hasieran arte ez da hautsi, baina oso gogorra izan da. Bai, gorra esango nuke ez, naharitzen da txapelketako partidu edela. Azkenen gaur ematen ginen hasiera, naharitzen da, beste tentsio bada, denak ongi hasi nahi puntue beti dago jokoan, eta bai, gorra, zuk san bezala nahiko gorra izan da. Leirek bagenekien lan baldintzarik errazenak ez zituela, zeu aurrean izan da jokaldiak egitea asko zailtzen baitu horrek, baina tanto sorta handia egin du, eta partidaren bigarren erdira arte, partida utzi den arte ez arian erabili zaitu, eta askotan ez ustean ere arrabatu zaitu, hainbat jokaldirekin. Bai, bueno, egia da nahiko pasatzen ibili dela, Amaiak asko arrotzen zuen eta ni nahiko atzetik neola, eta gero, bueno, pixko atzen harrapatzen bazien hor aurren bato beste sartu ditula, baina nik uste Oianak gaurre eharki eutxi diola atzen, eta nik aukeran unetan bukatzen asmatu dutela, batez bigarren zatitik aurrea. Zuek atera duzuen pilota eurena baino askoz bizixeagoa zen, behar bada zeure jokorako aproposagoa, Jera. Bueno, desberdinek ziren bote arrogoa zen bat eta beste azpitik ibiltzen zena, eta bueno, dude induguke, nahi gehiago usaintzat igual azpitik ibiltzen dena, baina guk tantoa bestekin iten ginen, da horrek setkin seitzea erakidutan ikuste asmatu dula. Partidaren amaieran, Oiana, zuek tanto bola da luze hori egin duzuenean Amaiari lan handiagoa eman diozue eta hor galdu ditu pilotak adarik gehien. Bai, bueno, nik uste atzea behira jarri dira behakeen ni erabat kastigatu nahien, eta bueno, pelota ekartzen saiatu nahez ni, eta geho aukera zunen Jerak asko hasten ditu, eta nik uste hor
askotan harrapatu ditula bilen arteko pelota horietan, da hor zen dela gakua. Bien helburua hori zen aurrelariak sarretzitezen eta atzelariak kargatzea. Bueno, ni bat gaur partidun sartu eta aldan ondona hasti ez, azkenin pixka ritmo falta antzematen nun, eta konfiantza pixka hartzeko ere hoxe behar nun, da launtzaile hona auket eta ondo gonda. Asko horrotu duzu pilota eta asko gozatu ere bai. Bai, gozau nahi hainez, baina galdu behintzet utxeite hola nabarmenik ez da izeno bat beste behintzet, eta horrekin gelditzen ez. Bide luzea geratzen zaizu aurretik, baina beti da mesedegarria txapelketa puntuarekin hastea, behar bada bukaera aldera horren beharra izan dezakezuelako. Dudik gabe, txapelketa luzia da, baina puntukin hastie importantie bai, eta konfiantza hartuta segitzeko urrungakor. Halere gaurkoarekin erakutsi dute aurkariek lanak emango dizkizuetela, eta haiek ez ezik gainerakoek ere lanak emango dizkizuete, txapelketa gogorra izango da. Bai, bikote ezberdin danak, baina lana danak daukeu irabazteko gogo eta gogorrak danak izango dira seguru. Ederki baneskak, gozatu garaipena zorionak eta hurrengo partidara arte. Asko. Hauexek garaien hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Partidaren bigarren erdira arte hortxe izan duzue, esku-eskura, gainean ibili zarete aurkarien gandik, baina gero hautsi eginda partida. Bai, pena ibili gara han igualatuek denak, baina azkenean beraien dako hori da. Partidaren hasieran aipatu dugu, Leire zeuretzat ez zirela lan baldintzarik onenak gera aurrean izan da defentsa lan handia egiten baitu eta horrek jokaldiak nahieran egitea zailtzen duelako, baina ez zarak ikildu eta lan handia eman diozu partida hautsi den arte. Bai, badakit hiera nola aitzen den, aitzen da arrasongi mugitzen du pelota, baina ni ere saiatu naiz bera mugitzen eta berari ere tantoak sartzen. Gehien bat, bikote bion estrategia atzelariak kargatzea izan da, aurrelariak sarretzintezen eta lortu duzue, eta gero aukere izan duzuenetan ere elkarri xaxaka ibili zarete. Jokaldi asko egin dizkiozu elkarri jerak eta biek. Bai, saiatu gara hiera mugitzen eta gero ere atzera botatzen oianari ere ezkerra bilatzen eta mugitzen ere. Eta Amaia, zeu atzean partida hautsi den garaira arte sendo ibili zara eta oianari lanak eman dizkiozu, baina ordutik aurrera pilota batzuk galdu dituzu eta horri esegindu behar bada partidak. Bai, hori da, sartu gara oso ondo partioan eta nahiko parekatua gebilen, baina gero hasira gehiago asmatzen eta asko mugitzen eta gero oianak ez zuen deus faiatzen eta hola ezinezkoa zen. Bikote gisa ere ongi uztartu zarete eta hemendik aurrera hala jarraitzeko konfiantza emango dizue horrek, lan honak gaur egin izanak. Bai, hori da, naiz eta lehenengo hau galdu txapelketa luzea da eta berriz ere haien kontra jokatuko dugu, hasi que gaurkoaz ikasi eta hurrengo partidei begira hobetu. Jerak eta oianak aurrera gutxi dute aurkari gogorrak direla, baina datozkizuenak ere halakoxeak izango dira gogorrak eta lan emango dizuete aurkariak ere, aurkari guztiak. Bikote guztiak oso gogorrak izango dira, baina gure jokoa egiten saiatuko gara eta ea hurrengora begira irabazten dugun. Azkenan hona amaitu duzu eskuetatik? Ni ondo, nahiko ondo. Eskuak eta gorputza ondo. Ederki baneskak, hurrengo partidan ikusiko dugu elkar. Ni esker. Hauexek galtzaien hitzak ere eta orain Jerari etortzeko eskatuko diot. Partida jokatu harren hemendik aurrera datorkigun aipatu dugu txapelketa luzea dela eta oraindik 3 hilabete pasatxo geratzen zaizkigu ona sartzeko eskatzen ari zaizkigu kameratik ies eginda ibiliko bai naiz bestela. Aipatzen hasi naiz, Jera 3 hilabete luze geratzen zaizkigula, martxoaren 28 bitarte, Azpeitiko final horretara bitarte, eta zeure ahotsetik nahiko nuke txapelketak ekarriko duenaren berri ematea. Gaur hasi besterik ez da egin, baina berritasun batzuk baditugu txapelketan, eta berritasun nabarmenak gainera, horietako batzuk behintzat. Aiala da ez, guretzat adospiotantzat binakako txapelketa oso apustu handie da ez, 3 hilabetez txuriz astebururo jaztea eta partidu asko jokatzea albidetzen diun txapelketa bada, 25 udalerri baino gehiago bisitatuko ditu gainea, horrek san nahi du emakumeen pilota Euskal Herriko txoko guztita edo asko eta behintzat emanen dula, eta gero maila handiko
partiduk ikusteko aukera, ez? Bai promozio mailan urten eta pozik arrobiko lan horrengatik, ez? Gure arrobitik ados pilotatik lau pilotari ongo dielako promozio maila hortan, eta hori oso berri pozgarria da, eta lehen mailari dagokionen berriz, berrikuntzakin Maite bera aurrelari ikusteko aukera izanen da, igual berrikuntza nagusie, gogotxu Izebaioak ze emanen duen ikusteko, eta gero promozio mailan Martak eta Alejandrak lan hona indu azken urtetan eta mezi zuen aukera hori, eta hoike ikusiko ditule mailan bi pilotari handikin, bata Mai Barrokalakin da bestean Aro Agirrekin, eta nik uste orekatu aurre ikusten dela berriz txapelketa. Lau pilotari, promozio mailan ados pilotaren eskolakoak, beste lau kanpotik etorriko zaizkizuenak, eta horrek esan nahi du, etxeko lanak, arrobiko lanak ondo egiten ari zare dela. Noski ez, ados pilota elkartea sortu ginunen argi ginun, bi adarreukiko zitula ez, profesionaltasune noski igual gehiene ikusten duna dela, baina atzeko guk garrantzi gehiago ematen diuz, bestela etorkizunek ez luke eukiko pilotak ez, eta gure pilota eskolatan lan handi egiten aiga, eta horren erakusle, promozio mailako lau pilotari ados pilotako bertakoak izango diela. Eta lehen mailan ere aurpegi gazte asko, eta lehen mailan dabiltzan gazteak izan arren, horrek ere arrobiarentzat indarra emango du, eta lanean jarraitzeko auspo ere izango da eurentzat, gazteak kantxan eta lehen mailan ikustea pizgarri garrantzitsua izango da gazteentzat. Da, azkenen gu hemen ibilbide bat eskaintzeko gaude pilotariri txikitatik hasita eta ikusten da ez, atzetik fuerte datu zela, guk beti esateu ez, bideoi garbi utziko diula guk hemen erretiroa hartzen dunen, eta pozgarri da atzetik erota indartxugo datu zela ikustea. Geografikoki ere, Ipar zein Euskal Herria bisitatuko dituzue, berriz ere urteroko hitzorduari eutxiko diozuelako Miarritzen. Alaxe da, gaina urten pilota eskolane Lilia Ernaga daukeu, iparraldetik etorri zaiu ados pilotara, oso pilotari polite, eta iparralderare joanen gaba berakin, eta horrek ilusio berezi egiten dio esan. Eta lehen aipatu duzu, baina txapelketako berrikuntzarik nagusiena, Maite aurrean ikuste izango da, gaztetan pilotan hasitzenean ibili zen, baina gero nerabetan pasatzen aurretik atzera, eta ordutik aurrera txapelketa guztia jokatu ditu atzelari, baina berriz ere aurrera dator, eta konfiantza ere emango dio etxekoarekin, Ilobarekin ariko dela jakiteak. Oso berezi beraientzat ez, Izebaioak ibilbide hontan elkar hartuta binakako txapelketa bat jokatza hundie da, ikusi beharko da Maite zen moldatzen den horra aurre, baina bizkar zain eharra dauke ez, atzen olatzek berea jokatzen bali mado aurren Maitei lanak asko erraztuko dizkio. Aurrean ikusi dugu gustoko duela aritzea, eta jokaldi batzuk ere egiten badakiela lautardiko txapelketaren referentziarekin, eta Binagakoan ere hori egin beharko du, eta moldatuko da, edo? Batez boleakin iten domina hundi ez, azkenen bolea osona dauke hor aurren boleakin nastek saiatuko da, eta seguro asmatzen dula. Urtea oraindik ez da bukatu, eta ez da urtengo ados pilotaren lanak ere, bihar bertan Tafaiako ere eta kirolguneko pilotalekuan izango baitu segida Binagako txapelketa nagusiak, eta txapelketa nagusiarekin batera bihar bertan hasiko da, lehen mailakoarekin batera, bigarren mailakoa, promozio mailakoa ere, goizeko 11etan hasiko da jaialdia bertako San Sebastian pilota Peñako neska txikien partidarekin, eta ondoren 12etan hasita promozio mailako lehen jardunaldiko partida lehenik, Iraide Iriartek eta Lilia Ernagak jokatuko dutena Intza Arrutiren eta Dunixe Alberroren kontra, eta ondoren Maite Ruiz de Larramendi Mujikak Olatz Ruiz de Larramendirekin jokatuko du, eta aurkari Mai Barrokal eta Alejandra Perez iazko promozio mailan aritutako pilotaria ikusiko ditugu lehen mailako neurketan, eta biharko hitzordua ere ona, eta berritasunak ikusteko beren gilarria. Hala da ez, azkenen martxan gaur hemen jokatu eta bihar Tafaiara ingo usalto, eta bi partidu promozioko eta lehen mailakoak, zemuzkoak ateatzen dien, eta hemen martxan eta gogotxua txapelketai berriz segide emateko. Aukera biberaz, biharkoaz gozatzeko, zuzenean Tafaian bertatik bertara bata, eta bestea ohiko bigarren bide honetatik neurketa jarraitzea, ados pilotaren YouTubeko kanalak, ez zeren okerrik ez dela, txapelketako partida guztiak emango baititu, gaurkoa bezala zuzenean. Besterik ez gaurkoz Larraintzartik, plazer baduzue, bihar eguerdian izango dugu Tafaiatik, elkarren berri. Bihar arte eta arratsaldeon. Arratsaldeona pasa.